Zer da hitzarmen ekonomikoa? Egun dugun Nafarroako finantzak eta sistema propioa dugu hitzarmen ekonomikoa. Egun konstituzioak babestua den hitzarmen bat da, hain zuzen ere eskubide historikoetatik eratorria den sistema bat da, edo beste modu batez esan da, gure eskubide historikorik garrantzitsuena da. Eta, azken batean, foru ogasunak bere lurraldeari, Nafarroari, dagozkion zergak ezartzeko eta biltzeko ahalmena da, ez? Lortutako diru sarrerekin bere eskumeneko, bere eskuduntzetako zerbitzu publikoak finantziatzen ditu, gure osasun sistema, gure hezkuntza sistema, haurreskolak, eskolak, institutoak, unibertsitatea, gizarte politikak, errepideak eta abar luze bat, ezta? Guzti honen bitartez, diru honen bitartez, guzti hau eraikitzen da. Baina, era berean, ekarpen ekonomiko bat egiten zaio estatuari, ez? Eta estatuak diru horrekin, bestelako gastu batzuk ordaintzen ditu, ez? Bai Nafarroan eta bai Nafarroatik kanpo, ezta? Estatuaren administrazioak behar dituen dituen eskuduntza horiek ordaintzeko, ezta? Horretarako beraz ordaintzen zaio. Beraz ere solidarioa da. Eta, sistema hau eraintzeko hitzarmena Nafarroako eta estatuaren arteko zerga eta finantza harremanak ezartzen eta bateratzen ditu, ez? Eta azken batean oso mekanismo konplexua da, azken batean ekarpen ekonomiko hori kalkulatzeko, finkatzeko, ezta? Finkatu behar da, zenbat ordaindu behar dion Nafarroak estatuari. Eta zenbat diru gelditzen duen Nafarroa bera, noski, jasotzen dituen zergetatik. Lehenengo hitzarmena, berez hitzarmen bezala, ezta, egun ezagutzen dugun sistemarekin, 1927koa da. Baina sistema 19. mendean sortu zen. Hain zuzen ere, Nafarroako erresuma desagertu zenean, 1829an, eta handik 2 urtetara, 1851eko abuztuaren 16ko legearekin finantzaketa sistema berezi bat mantentzen zaionean Nafarroari, hor ja nolabiteko hitzarmen ekonomikoaren izaera, aurre ikusten aldugu, ezta? Eta azken batean, honek, ibilbide luze eta oparoa izan du 19. mendetik gaur egun arte, eta oparoa izatea espero dugu. Azken batean, Europar batasunean sartu ginenean, egokitu egin zen erakunde hau inolako arazorik gabe. Zer nolako ezaugarriak dituen gure hitzarmen ekonomikoak? Garrantzitsuena esan dut, oinarri historikoa, gure eskubide historiko bat da, Nafarroko erresuma genuenetik ahalmen berezia zeukan Nafarroak ogasun sailan, noski, eta gaur egun arte iritsi zaigu, noski, eguneratze ugariekin, eta beti izaera itundu batekin, Nafarroa eta estatuaren artekoa. Oso garrantzitsua, eraberean, izaera konstituzionala daukala, ezta? Konstituzioak bere lehenengo xedapen gehigarrian, foru lurraldeen eskubide historikoak babesten eta errespetatzen dituela, esaten du, eta honen artean, edo hauen artean, noski, esan bezala, eskubide historikorik garrantzitsuena, hitzarmen ekonomikoa daukagu. Eta, eraberean, itundutako izaera du. Beraz, unilateralki ezin da aldatu. Estatuak ezin du bere aldetik aldatu, Nafarroarekin kontatu gabe, eta Nafarroak ezin du aldatu estatuarekin kontatu gabe. Oso garrantzitsua ere, hitzarmen ekonomikoa mugagabea dela. Naiz eta behin eta berriz eguneratu, eta momentu historiko bakoitzeko beharretara egokitu, hitzarmen ekonomikoak ez dauka iraungitze datarik, beraz, mugagabea da.
Eta azkenik, hitzarmen ekonomikoa ere aldebikoa da. Nafarroaren eta estatuaren arteko harremanak soilik eraintzen ditu, ez? Beste lurralde guztiei ez die inolako, influentziarik egiten, ez? Ez da inolako eraginik egiten. Eta, sistema hau biztan da Nafarroarentzat oso onuragarria da. Begiratzerik ez dugu besterik gure osasun zerbitzuetara, gure hezkuntza zerbitzuetara eta abar guztia. Azken batean gure zerbitzu publikoak finantziatzeko diru sarrera nahikoa bermatua daukagu eta behintzat momentu egun arte oso ongi funtzionatu digun sistema bat da, ez? Eta era berean, gainerako erkidekiko sistema hau ere solidarioa da, ez? Nafarroak estatuari ordaintzen dizkion, ordaintzen dion kupo horrengatik. Ya está. Vale.